bai, holantxe da. Bueno, asunto da, lehenengo erean, sinatu ginen akordo bat enpresakin, bigarra erea egeltzen baginun, despidori traumatiko ez egoteko, eta hartzeko bion artien, bai enpresa eta komiteen enpresan akordio batzuk, heltzeko, eta, enpresan aldetik ez da bete bere hitza, eta, egon diez despido bik, eta dekogu, hori arriskue, despido gehiago egoteko, orduan, hainbat puntutan egongo dira negoziazioa, baina zuek garrantziarik handiena langileen lan bermeari edo emoten dutzazue. Bai oin eta bai lehenengo erean, gure lehenengo asunto ezin da enpleone mantentzea, ez teko beste zentzurik. Ezin dugu negoziatu diru eta beste komplementuak ez badeko enpleo horik. Enpresa badakite hori, eta hori ezin da gure borroka, eta enpresa aletik eskartu zain hori bakia, horre gauzak ez hartzeko, eta ikusi gara. Grebaren aldeko jarrera hartu zen duenean, jakinara zinuntzien, grebaren berri baita negoziaziorako presengo zilaben, maian esertzeko, baina orain dino ez duzue deire jaso. Gu pasaban barikoan eman ginen enpresari grebaren anunsizue, eta esan ginen pres gauzela jartzeko edo zu momentuan. Gure helburu hori da, eta gure hori da, behar baitzeko, asunto konpondu, eta akordiak heltzea. Hori ezin zen akordia bete ginen akordia eta sinetuko akordia, eta enpresa ez da bete. Orduan, gure aldetik beti egon gauz pres, ez oin, lehen dibe bai, beti egon gara pres, behar baitzeko eta akordiara heltzeko.